Bigarren ariko dena Xavier Aramuru, Guzta. Hirugarren ariko dena Joseba Ostolazar. Laugarren ariko ariko dena Aimar Galarraga. Bosgarren ariko dena Odei Irunetagoiena, Izeta Laugarrena. Seigarren ariko dena Jesus Mari Irunetagoiena, Izeta Hirugarrena. Zazpigarrenez ariko dena Aimar Irigoyen. Eta azkena ariko dena Jokin Eizpendi. Hortxek izango dira zortzi ariko lanean ariko direna, hortxe dauzkate bost harri ezberdi. Eta hasi da, txapelketa. Norkuarte mendia. 175 kiloko zilindro zarrari, 14 arrobakoa. Lehen da bizikoa ondo.
Elena, vamos. Zela, jaso egin duenean, hortzaldure gota, eta barriko izaten da, hori Eri, baltarrari. Amaika arroba baltarra, ilegarte, oso ondo. Vale, Dacia. Harria, jasotzen ari dira, Badole.
może.
seconde decimo. Alle quale da situare la loro anche se sa ne pisce uccide due a 90 kg.
eta aburzakoak, dugu bizarra, emango dira. Zazpigarren, Iban Ubertemendia, Hermia de Gaudella. Zabala Bizikia Jonek emango dio, Xagarroa, Egin Muxo, Orostiri, eta Muskile elkartekoa, Txatarren zein, Sobrea. Seigarren, egin duena, Jesus Mari Iruretago jena, Izeta Irugarrena. Hemen du, Gaurko Arrezuzari, Isi Muskina, Ikiena, Marita Martino Gaudella. Hortxe Gorostiri, Aburzak, Iruonek eta Muskile elkarteko Sobrea. Hortxe da, Agazki ere, Bosgarren egin duena, bere hiloa, Odei, Iruretago jena, Izeta Laugarrena. Lau minutu batek, arraika segundo, eskumendu bandea. Zabala, Xagarra egin izenean jone. Etxe Xagarra bizka bat, Izeta darrai. Xagarra batzen dugu dira. Laugarren egin duena, berrogeita urteko arrakasotzailea, Maxua Joseba Ostolaza. Horretik ere, txelotago batzorda. 4 minutu eta 7 segundotan, eman dizkio gaurko jasondian. Hirugarren, horikotara duzue, Aimar Galarraga, 4 minutu eta 5 segundotan eman dizkio. Pentsa dugu, bi alabarekin pentsatzen den. Honek ere nire bizaraxe, mutilik ireztakit, neskakit. Pentsa emago dio honek. Eta hortxe dira. Lehenko urteo bezalaxe, bigarren aurten ere, eta animatzen segitzen dugu Gaudella, Zaroztarra, Joki Eizberri, hortxe duzue. Minutu eta 6 segundo, nire alaba. Azkenek etorri egin guzti, danak alaba, inoizak esatei. Joseba Ostolazak ere ez. Joseba Ostolazak ere ez, Aimar Galarragak ez, Jokin ere ez, eta ondoren datorrenak momentu nez. Baina berdina, Berdina, bueno ba, eta urte bere, txapelduna, Aimar Irigoyen. Minutua, berrogeita 7 segundotan, txapela, alkate jala, Josu Amilibia jarriko dio, Orostik ere bai, Jonek ere Zabalan izenean Xagarra